Hostien, ondiko batzuk betekadiez jarraitzen dugu, baina bueno, aurten etxe ruralera pateko maletak ina dauzkegu honezkero. Gaurko egunan dako gogo asko gaz, baina esan bio ondikon ez dakigula zeinen kontratuko jaku. Sosketan arrakastan ondorioz, kutsiputista hauek apuntau die, edo matematikak itxen jarritzen daue. Baldi, iregi, eskinak poteguan ondikon? Aurreko urtien oso errixen jakun goixian irabaztia. Eta gisa esan oso espertuta egon gintzen. Atzaldo zua finalean itxoitzen. Aurten, naiz eta jakin goixian leheko postuan geratu bigarela, azkena geratu da nahi emungotzau finalea pasetako aukeria. Eta jaiz botella goretako, gale? Vale, San Juan honetan ingo dauen beruaz, espero dautzakak taupako piztinai klorua ondo botatia. Oxelitu, zujakiko zu, ez? Talde pila bat agunta dira esan duzkue, baina uste olimpiadak urte osoko zehose diela. Kaletik ibiltzen dien danak apuntau die, edo jendia etxian geratzen da. Hemen meritua, abenduko pintxopo hotzetan urteten dan jendiana da. 9-9 kuadreia jeko bapes ikusten kaletik. Ordua abingoz potean glori eta APM-kuak jubiletako. Ikusitxe batzuk guraso hiela eta beste batzuk eskondu inbidiela, fansaitxeste kajoira trago hartzen. Hemen lesonetako arrisku ondixea dauketzue, nauzi zauz eta... Bestalde, enteragoare ondoko herrixetan olimpiadak itxen saiatu diela, baina ez da bila lortu. Hortaz, zoriontzekoa da beste behin olimpiadetako antolakuntzai olako egun bat antolatzea. Ez dago herriko danak gazte, ez dago herriko gazte danak batera jolasten ikustia baina gauza posgarri xaua. Ez dago esan biherrik, bez, danon ardura dala olako egun baten ondo urtetia. Eta ez dala inoroko erasorik onartuko. Hortaz, ondo pasai dugun olako egun berezi danon artian. Egun hau danoko disfrutetako da. Berriro bezango, aurtengo garaipena zuretako fango da, kiwi. Irri parura betiko bizirik, gola Gazte Olimpiak eta gola San Juana! Hola!